gure gizarte aurreratuan, hainbeste aurreratzen teknologiko ditugula, onartezina da hori horrela izatea. Arazo sozial latz baten aurrean daude, eta arazo hori estruktura da. Zerbait larria gertatzen ari da, ez paga da gai, langile lan segurtasuna bermatzeko. Arazoaren sustraietara, jo behar dugu, behar bezalako konponbideak aurkitzeko. Eta jatorrizko arazo horien artean daude, ezegonkortasuna, lanaldi luzeegiak eta zabor kontratuak. Arazoaren muinean dago, azken urteotan inposatu den lanaren antolaketa berria. Horiek horrela, Usurbil udalak honako jakinarazi nahi du. Bat, lehenik eta behin, Usurbil udalak bere samina adierazi nahi du, eta elkartasuna helarazi nahi die hildakoaren senitartekoei eta lagunei. Bi, Usurbil udalak argi adierazi nahi du lan osasunari lehentasuna emango dion lan harreman eta prebentzio eredua bultzatu behar dela. Eta eredu horrek lan duina eta segurua izan behar duela aldatzen. Horretarako ezinbestekoa da gizarte eta ekonomia arloko eragile guztiek eta administrazio publikoek batera eta noranbide berean behar dute. Hiru, egiturazko arazo honi aurre egiteko funtsezkoak dira, batetik prebentzioa eta prestakuntza, eta bestetik lan segurtasunaren eta osasunaren kontrako delituen jazarpena. Norabide horretan lan egin behar dute, hain zuzen ere, gizarte eta ekonomia arloko eragileek eta erakunde publikoek. Lau, Usurbilgo udalak bat egiten du istripua osagatzeko egingo diren mobilizazioekin. Hoxe da EH Bilduren jakin arazpena, dakite zerbait komentatu edo esan edo zuen ari da. Bueno, rigor gozea jakin dut zo horretaren entzatu zen istripua, karizaren egurri etenean. Eta, bueno, rentzi izan dut horren bezera, noiz guztian, zaila udar gobernuak dira zerbait ari mozen duten, egin bat, egitea, eta agoniko hori batean, noatzen zerre ikpatzen, abian dudet ez prentzako nota da, eta gure batuak hier esalduko da, ez abitu dut behar duten. Eta biargo izan nagoera asmoa esatzeko, okurran dat, dutoren arteko plenoan, ba, erabiltiko eta eskatziko eta handikana erroimitu agun mitu deitu dit erraitzek nola horren zaldean prena bat zuat. Ba, ez du proposan eratan ere oso bintxua dira eta horren pizkatekoa erdua genuen prena baino reno nintzen moa zan ega puntu bat jartzeko hori puntu bat eta errezioztiko zan eta arazo bintzen. Baina, nola ditugu izan neutrari, nola atzen duzu proposamena eta duzatu dut. Uxet, arrego, argio, azarro nigo gina. Eskertzen dizut, batetik jakin eraztea, egin dezuna, bestetik egia da, nubere, aldegun daudean ibilia dela, doizean,